Soziolinguistika klusterrak 20 urte betetzen ditu aurten, ezagutza soziolinguistikoa sortzeko xederekin jaio zan eta helburuen artean ditu euskara biziberritzeko erreferentziazko ikergune izatea eta horrekin batera biziberritze prozesu horrek dituen beharrei erantzutea. Aurreko astean egin zuten Gasteizen soziolinguistika jardunaldia, ekosistema bizia lelopean egin zuten eta hainbat eragileek euskararen inguruan sortzen ari diren diskurtso emergenteak izan zituzten berbagai. Imanol Larrea Antzuolarra da, klusterreko zuzendaria eta gurean da, eskertzen diogu gainera bisita, ongi etorri Imanol. Tira, 20 urte, bere alaitze ingo dugu, 20 urteko ibilbidea badelako zerbait, ez da, baina Gasteizko Europa jauregian egin zenuten, aurreko astean jardunaldiari, txostena ere, urteko txostena horretarako aurkeztu zenuten eta hementxe dugu eskuartean, bertan egiten dituzuen ekimenak eta dituzuen lanildoak daude jasota. Tira, zelan joan zen jardunaldia eta bertan egin zituen gainera lehenengo urratsak, ez da, klusterrak eta keinu bat edo izan zen? Bueno, jardunaldia oso ondo juntzan. Egiz esan da, normalian 100 lagunero biltzen ditugu, aurrekuan 120 lagun izan zian, 120 lagun pasa, eta, bueno, zenbaki politia da guretzako, ez da. Eta gainea, ez dakit, danok pixkat guretzako oso albiste hona izan zen, jende ez ezaguna eta base hola, ez da. Sarrikian horri izaten da, beti-betikuak elkartzia, eta jende berrixia zen, eta gaztia gainera, beraz hori oso posgarrexia izan zen. Eta Gasteizen izatiana, kasualidadez, ero, ala, tokatze zen, gure jardunaldixea urterokua da, eta ibiltarixe egiten dugu, ez da, iaz Endaian inginuan, aurrekoan Bilbon, aurrekoan Iruñan, aurtenguan Araba tokatze zen eta Gasteiz aukeratu ginuan, eta lokal horixe, Europa jauregixe izan zen, klusterrari nolabait hasiera ipini zotzan, oindala 2000 garrenian izan, simposium baten egoitzia, ez da? Eta, bueno, posgarrixia izan zen. Ni neu simposium maretan egon da nenguan, ez da? Eta besteren bat ero beste bai, antzerenak, eta, bueno, zer politia izan zen, ez da? Berriz behantxe bertan elkartzia. Bai, zalantzari gabe. Tira, euskararen inguruan sortzen ari den diskurso emergenteak horrek izan zituzten hizketa gai, zeintzuk dira diskurso horiek, Imanol? Bueno, simposium entzun da. Bai, zerak jardunaldiko bideo guztiak laizter sarian egongo dia, beraz xehetasunez eta han ikusi ahal izango dia, ez da? Baina, enginuan, zenbait gauza enginuan, ez da? Ekitaldixan, gure jardunaldixan barruan. Alde batetik ikusi ginuan, Katalunian eta zer ari dan moitzen horren inguruan, oinarteko diskurtzuak zeintzuk izen dian, eta oin zer ikusten dan ero. Eta beste alde batetik nahi zen ginuan, Euskal Herrikipe erakustia horrek zer diran, ez da? Eta hor, behin eta berriz ikusten duguna da, diskurso, eta ez guk bakarrik, Euskal Gintzan nahi dian eragile gehienak esango neuke, diskurso berrixen bierra da hola, ez da? Behin eta berriz esaten da, zera susperraldixa, biziberritzian susperraldi hori, 70 eta hamarreko hamarkadan, 70 eta hamarkadan hasi izan hori oso abertzaletasunetik eta hortik etorri zala, ez da? Gaur egun ikusten da horrek eragin mugatua ero daukala, ez da? Zenbait gazteri, zenbait ingurutako gazteri eskolan euskeraz ikisi daben gazteri horrek ez txaola esaten eze asko, ez da? Eta gizarte osuari be ez da, gizartean zati handi bati bai, baina beste zati bati ez. Orduan, zerbaiten bierra dao. Orduan, ondio ez daukagu diskurtso definitiborik, ez dut uste gainera egongo danik, nik uste dut ez dela diskurtso bakarra bihar gainera, diskurtso desberdinak bieko diala, gizartian zer desberdinentzako, ez da? Eta orduan, han aurkeztu zian, aukera batzuk ero sortzen nahi dian gauzaren batzuk ero, ideiaren batzuk edo, baina batez be igual beharrak eta horren inguruan ibili ginen.
Eta diskursoak zein zien dien aldatu beharrekoak aipatu duzu berriak ere definitzen ari garela, baina bota zituzten ideia horietako batzuk zeintzuk izango lira? Bai, betu, egon zian adibidez zerak, ikertzaile bat, eta berak feminismoarekin lotu zeban adibidez, feminismoak eginda belako, lortu da belako zenbait gunetan behintzet, feminismoa eta hizkuntzaren biziberritzia lotzia, hori aurkeztu zozkun. Beste alde batetik, desiraren ingurukua baita, hau da, desirarekin lotzia, hori queer mugimenduakin eta lotuta, desira zerbait izatearen, ero nahi izate horrekin lotuta, Eta, alako zerak izan zian. Esan duzu, bideoak ikusgai egongo direla laizter, eta beraz jarraitu halko ditugula horrek ponentzia horrek danak. Oso ondo. Tira, eta Euskararen kontra ernaltzen ari den diskurso hauen inguruan ere arituko zineten noski, epaitegitatik datozenak, edo, segregazioa dala, bi mailatako euskaldunak darela, horren inguruan ere gogoeta mai gainean duzu, ezta? Bai, hori jakina, aipatu zan, inposizioan diskurtso hori zelabait esateko neutralizatu biharra, ikusten dalako, adibidez Katalunian indarra hundixakin eta alderdi politiko jakin baten sorreratik zertu zana, bultzatu zana eta onabe iristen ari jakuna eta sarritan gainera euskal hiztunen ahotik entzuten duguna, Orduan hori neutralizatu beharra hori aitatu zen. Serian adibidez aitzatzen zen, ze egoera desberdina daukagun Euskal Herrixan lurralde batetik beste batera, baina lurraldien barruan herri batetik beste batera esango neuke, Adibidez aipatzen zen, iparraldian aurkakuen euskerian aurkakorik eta ez dagola, baina aipatzen zen batez behizen zeikiela euskeraren aldero politikak eta oso ahulak dialako, beraz aurka egon leizkien horrek ez dialako konturatu behiten, eta orduan ez dialako mehatxurik ero ez da belako sentitzen, Bai, eta aztertu zenuten uste dut, diskurso hauek zenbateraino eragin dezaketen hizkuntza politiketan, ezta? Badute indarra? Bai, jakinan ikusten politikarixak inkestak eta egiten dira, pixkat diskurso, ero motivazio, ero zelakuak dian eta horrek neurtzeko, eta orduan horren arabera jokatzen da bela politikarixak, ez da gauza bera, herritarren gehixengua politiken alde egotia, ero herritarren zati handi bat aurka egotia, Esango neuke dana alabe, Euskal Autonomia Erkideguan EAen aldekotasun haundixa daola, eta esango neuke gainera azkenengo hauteskundietako emaitzak eta ikusitabe hori mantendu egingo dela. Bai, hori nabarmena dala, boto goixen etera dituen alderdixak euskaltzaliak eta euskeraren aldeko politikak eikien aldekuak dialako, Beste gako bat, aztertu beharko duguna edo hasita zarete honezkero, arreta zor zaio immigrazioaren integrazio soziolinguistikoari, Kataluniako kasuren bat ere aztertu duzue, zenbat kanpotik zenbat jende etorri dan, hizkuntza ez dakiena, eta hori gero kudeatu egin behar da, bizi berritze prozesuan dagoen hizkuntza batean. Bai, hori ezinbestekoa da. Katalunian ontxe bertan elementu soziolinguistikorik, hau da, hizkuntzak gizartean daukan egoeraren elementu osagai garrantzitsuena immigrazioana da. Azkenengo urtetan milioitik gora biztanle berri jaso dabelako, eta hain zuzen bertako hizkuntza ezagutzen ez da biztanliak, horri buelta ematia zaila da. Euskal Herrixan polikixao eta beranduago hazitea, baina bagoiatz jende berrixia hartzen, biztanle berrixiak iristen ari jaku, eta pentsatzen jaku etxakola emuten bierbesteko garrantzirik.
eta ikerketa behar haundixa daola, hortan be ez da, eta ez garala erantzuten ari behar haundi horri, ez da. Hasieran gutxi dia, baina Katalunian desberdina da, baina gehiago dia, eta baina hobe da alakuak gutxi dianian zertzia, ez da? Martxan jartzea, martxan jartzia eta aurkeztia eta aztertzia, ez da? Gero behar bestiak beste, biedan moduko harrera bat egin alizeteko, ez da? Bai, harrera integratzaile bat, ez da? Bai, hori da. Tira, ikusten ari gara, gizartea bera ere aldatzen ari da, 20 urte dira, soziolinguistika klustera sortu zenetik gaur egunera arte, gure gizarteare aldatu da eta pentsatzen dut nabarituko zenutela, ez da? 20 urte hauetan egindako ibilbidea, garrantzitsua, baina erronka berriak daudela mahai gainean. Bai, hori ez da inoiz bukatzen, esan nahi dute, metodologia batzutan eta aurreatu dugu, baina guk egiten ditugu bi ikerketa mota edo egiten ditugu, ezta? Alde batetik egoeria ezagutzekuak eta beste alde batetik euskararen egoera hori hobetzera bideratutakoak, ezta? Egoeria gizartia bera aldatzen doi arrenez, azkar eta gero eta azkarrago esango neuke, egoeria aldatzen doia, beraz hor eten barik jardun bieda horre ikerketa egiten, ezta? Eta gero, egoera horri erantzuteko modua eten barik aldatzen junbieko liak, ezta? Behin eta berz agertu jakun kontu bat horixe izen zen. Gizartia aldatzen doia, beraz, zer egoera soziolinguistikoa bebai, beraz hortara egokitu egin behar dugu. Ia lortzen dugun, ze horretarako sendotasun bat eta bieda, eta, bueno, horrari gara, baina ez da erreza. Ez da erreza, zalantzarik gabe. Aipatu ditugu erronketako batzuk, akaso gehiago ere egongo dira, badituzuen gehiago begiz jota? Bai, betu esate ginoan adibidez, teknologiekin eta lotutako gizartiaren aldaketa horretan hor sartzen dira teknologiak adibidez, ezta? Horrek ze eragin dauken egoera soziolinguistikoan, ezta? Gizartian orokorrian eta egoera soziolinguistikoan sare sozialak, baina oin adimen artifiziala eta alakoak ze eragin dauken, ezta? Bai, duela 20 urtetzeren, ezta? Horrek hasten ari zian, baina oin izugarria ziria, ezta? Eta adibidez hori da bat, egoera demografikoa da bestia, eta bata da alde batetik hor eragiten dabena da immigrazioa lehen esan duguna, baina beste alde batetik da natalitate, ero jaiotze zerak, tasak eta ze egoera daukagun hemen, ezta? Orduan horrek dira gako handi batzuk. Imanol, atxabaltan egin zenuten bai inguru bat, ez dela aspaldi ere, eta han izan zinen zu ere, galdera zan Euskara aurrera edo atzeragoaz. Eta zure erantzuna daukat hemen apuntauta, epe labur eta ertainean zorrotz jokatu behar dugu, epe luzera berriz txoro eta helburu utopikoak jarrita eta horiek sinistuta. Zer adierazi nahi zenuen? Bai, kontua da egoeria, nik esango neuke, munduko hizkuntza gehixenentzako, haundixak kenduta, egoeria ez da ona, mundu mailan, ez da? Orduan, ezin dugu pentsau guk euskeria, ez dakit, egun batetik bestera, eta jende guztiak euskera zingo da enikalian. Hori ikusten eta ikasten ari garaia, azkenengo hamarkadetan, horreko ez da bela ala funtzionatzen, ez da? Eskoletan eta edabidietan eta sekulako aleginak indabe, ez da bela ala funtzionatzen, ez da? Orduan, adierazi nahi nebana zan, utopia bat ero epe luzera bakigu zaila dela, baina hori sinistuta ero hori lortu nahian jardun bihar dugu, hori espaldin badaukagu, ilusio hori ero espaldin badaukagu, ez dugu ez arreingo, baina jakinean egon bie dugu, egunerokuan edo, ez du ilusioz bai, baina ez iluso izanaz edo, ez da? Nik hau ingot eta ez dakit mirarixia etorriko da. Ez, miraririk ez da etorriko. Horren, luzera begirako ilusio horre lagundu biedozku eguneroko lan zail gogor horri aurre ikien, ez da? Eta egunerokua uste dut, nikua zaila eta gogorra daukagula,
Eta baina jarraitu inbie dugula, ez da, euskeria suspertzeko. Oso ondo, Imanol, gauza asko esan dizkiguzu eta urtero ere egiten dituzue hainbat makinatxo bat lan, eskertzekoak horiek ere, txostena hemen dago, jardunaldiko ikusentzunezkoak ere laizter izango ditugu eskura, mila esker bisitarengatik eta egindako lanagatik. Zeuei, eskerrik asko. Aizunen arte.